Egunon, Asun, miren naiz. Egunon. Bai. 1930ko abuztuan Kale Zaharrean jaioa, 6 hilabete zituela plazara leku aldatu zen familia eta harrezkero han eman du bizimodua Asun Arzuagak. Gerra bizi izan zuen txikia zela, gerra ostea gero, eta aurreko mendeak eman dituen aldaketa guztien testigua izan da. Herriaren bilakaerarena, eskolarena, komertzioarena, elizarena, bizitza sozialarena. Artista zenik ere ez zaio falta. Koruan aritua da urte luze eta luzez, eta duela ia 20 urte ikusi-makusi antzerki taldea sortu zenetik, gidoilari, zuzendari eta aktore lanetan dabil bertan. Nekaezina da, eta lehengo eta gaurko istorio eta pasadizo mordoa kontatu dizkigu. Halaxe ibili gara kontu kontari, Asun Arzuaga Lasagabazterrekin. Asun Arzuaga Lasagabazter. Bai. Kaixo. Bai. Asun, 1930an jaixua. Bai. Kale Zaharrean. Bai, ja. Baina berila ona etorritza, ezta? Bai. Agostuan jaixo eta Gabonetarako ona etorri ginen bizitzera. Eta hemen toiazu, ordutik. Bueno, nire bizi guztia. Neu naiz plazan sarrena eta urte gehiago bizidana. Osa, que denpora geixen plazan... Plazan neuk. Bai. Titulu hori dakozu. Petrini baino sarragoa da, baina etorri zian bastante berandu hau. Hementxe bizi izan naiz. Dana gertu eta askotan onerako eta beste batan ez. Hori da, zatik, hemengo izatiak baldintzatu dau zure bizimodua, seguro, ez? Bai. Betik izan gara plazakuak, beste, bai. Eta kalekuak. Hombre. Hola, atzea behira jarretia esun zezango zeun, eukidozun bizimoduaren gainean. A ber, umetan nire bizimodua ona izan zala, pasau geben gerria, baina niretako gerria etzan, txarra izan, nire gura zuendako bai, baina guretako nobera de bazan, gauza diferentiak, arioplanua pasau da, ez dakiz er da, amendikero handik enteraitezian gauzakin, kuadrilan eusan eskatila mutikuak, eta gero ari komentaiten da, bueno, bai, bombak eta balak eta, zu ume harrapau zintuen. Oso ume, 6 urte neukan, bai. Baina oso ondo akordaiten naiz, Bai. Oso ondo akordaiten naiz, bai. Zeuk esan dozuna, zeuendako zan pituma nobeda dia, ez? Bai. Eta gero horre ospitxela jarri behila eta holako kontuak, ez? Bai, horre zeia oin garoa esaten duguna hori zan, hospital de sangre. Aurrian euan ospitala, betiko ospitala, ez da? Baina horre fini eue, medikuak eta enfermerak zian, amengo senyoitak, zuen tia maritxuta igual befango zian, enfermera, ez da. Eta harik enfermera, eta ekarten euen horra, ospitalera ekarten euen eriduak eta hilakuak eta soldauak, ez dakize frente euan amen inguruan, hortik ekarten euen. Eta guk, plazako kuadrilatxo bat, mutikon eskatila edade guztietakoak horren zain. Eta faten ginen, antxintxiketan da, eta aiau da kamiona. Eta etaraten eguen, eridua zela esaten da euskeraz. Zaurituak, bai. Zaurituak, ero hilakuak, eta areik kontaiten da. Begira, eta zelako dola, eta bai, alako txiak, eta gero han betik egoten zan bat zain, soldaun bat, eta biharketan oskun handik, eta txintxiketan da, igeziten da, baina atzea beha hasi. Eta abioak eta pasaite ziren nien. Eta abioak pasaite ziren mutikuak. Hori da, kuatrimotorra, eta hori bimotorra da, eta alakotxe zea. Hori zan, nobedadea hundixia. Gero, gerra hostia izan zala okerraua. Gerra hostia okerraua izan zen, ja. Orduan konturatu ginen pitin bat, zatik gauza asko faltazian. Obitik azita. Obisa razionamentua. Eta zelako obisa. Eta goizian, familiezinan
Panaixara, kartila batekin, eta segun zenbat ginean, kentzen eben horren bazte baletxo. Eta emuten eskuen, hausetok haitxexatzue. Eta behin nire anaia txikinagoa esan da, esan nuntzan amari, ama, nik uste ez dutela jaten, tokaitxexaten hobi dana. Eta, ez? Eta, bixar, ekarten dozuenian, ingot pusketak, horren beste pusketa, eta zeuek zaintu, egunian. Eta, aila usan eguardexan, da nahiak ezeukan hobirik. Eta, esan dutzen amari, ama, betiko moruan ingo, Jarraituko, lehen hobeto hortzetik. Lehen hobeto. Aitak eta ama jaten eben gutxi hau, guri emuteko. Eta, hobeto pentsausakon hori. Eta hori zan danakin, telak eta... Telape ezin zeken erosi, amantala inbiozula, ezin zeken erosi segurua zebentelia. Alaudia telak santozenera. Eta, danak kolia, amantala bat, lokesea itiko. Eta erosi bidezeben, honeitxe dauz, honeitxatik zeuri komenixatzuna. Eta horren beste, igual, 4 metro biot, horren beste. Eta, hitio. Eta razionamentua, janariak, janariak familie zinan, esaten zeben, zuek nora fuguro zue fatia, ze dendetara. Eta, alako dendetara, urrena topaitzen zeben, amistade geixau, lo que sea. Eta faten ginean, da anemuten oskuen, eta gu faten ginean arrila genera. Eta zuen aitajunak eta eukain, txokolate izia, baina eukinen euenan mostradorian kristalesko pote baten, ala karameluak, txokolate izan indako karamelua, papel barik eta hola. Eta guk desiten errekeu haiteko, gero handik Beneditak emuten oskuen karamelo bat. Ero pepek, eta gustora. Baina razionamentua handik ezin zekien pasau, Gero betik eukitzen zeben amistadiak, gurasuak, baserrikon bat, lo que sea, nera itea bankuen iten eben dana, eta hortik hemendik zeo zer kontzeiu uruna, lo que sea, olixua eta ez. Orduan, baserriko zaharrak eta zela estima iten geben, nahi sustelak egon barrutik, gustora. Eta hemen, asun, eskolan beti ibili izan zen, lehenengo hemen plazan, ez da? Hor plazan eguan, oinik astolia dauen lekuan, merkauen gainean, ez merkaua, ez ongo da gaztelekua. Hor gainean eguan eskolia, plazako eskolia esaten geben, eta maistrak bizizian gure txian beste eskuan, gu eskumatarik eskerretara. Eta ona etorri ginean, maestriek esan iutzen, nire amari, jovita, hau ume hau ez da fango ospitalera, hau geurekin fango da eskolara eta, bueno, eta txiki-txikitatik horregatik nahiz txikinena hor argazkizan, goizian joteuen atia, zabaldu, giltzia betik atien da, zabaldu eta, bueno, gertu da umia, eta eskolara. Eurekin faten zinan. Eurekin faten nintzen. Behin akordaiten naiz, fanzan maestria komunera. Eta komunera fateko pasaue beben eskola dana. Eta atza bueltan datorrela, gonak kulerotan sartuta ekarri eben, eta ikusten sakon dana. Eta neskatila batek, Señorita, neskatila dana barrez dau, ipurdixa biztan dakota! Alakotxe gauzak, akordaitxe xatzu. Eta gero, zehape bai. Azterketak zela dia. Torten zianian autoride dira, ez da? Hori izan, ni txikilan nintzen da nik eneben pasau, baina nire aneguan nibe. Eta etorten zian hori azterketak ikustera, urtian behin, oporrak aurretik, kurso azkenian, zenbat ekasi geben. Eta etortzen zian alkatia, parrokua, aguazilen bat, guardazilen bai, botikaixua, eta ala jente importantia. Herriko jente importantia etortzen zan. Eta
Bespera, hilabete aurrez, azten zan maistria, bueno, egun horretarako gauza honeik ikasiko erakutsi eta erantzuna erakutsi eta dana, gertu, baita zeabe, irakurgaia danak ikasi biherreuen. Eta jauzan eguna, baina bezperatik esaten oskuen, bueno, neskatilak, bixar, amantala zurixia, eta eskuak eta mozuak arbixak ekarri, eta fanetxea, eta urringoko egunean faneskolara, eta danak jalabilu urtu eta nerviosa. Itxoiten, aber noiz etorten zan, desfilian harik, autoridade danarek. Eta etorten dira, eta neskazila danak, zeineri preguntako etexau, Eta bueno, alako baten azten da, eta ineben presentazioak maizti horrek, fulana eta alit, el protocolo de esto da. Te voy a hacer una pregunta de historia. A ver, ¿cómo contestas? ¿Quién descubrió América? Eta bestiak aurrian eukan parrokuari behir eta esaten el señor párroco. Eta alaxe esaten ziren gauzak. Baina hori pasau zan. Handi fanzinen, handi fanzinen geho benetinetan. Eta beste modu baten. Diferentia esan. Diferentia esan. Monjasian. Monjasian, eta diferentia, baina hanbe matraka ginenak, matraka egin geben bai, eta orduan kalba itxia eta normala zan, ez eukan, kurso bat, batxillerra, ez eukan, titulo bat, atabiarrik, ero, alakorik ez, bueno kursua pasau, eta generalien esaten ginean, Begoña, Tere, Mendizabal, Elitxo Galarza, Mari Rodríguez da hola, eta askotan faten ginean, kanteru euanan behian, kamionakin kanterara faten zan egunero buelta askoikera ari ekartera. Eta faten ginean arekin, zehara. Han bajau, eta gero oinesatzea etxera, eskolako ordurako, bai. Baina, zepa zaitxakun uniformia aneuan areiakin eta iziakin, dana zuri-zuri eta gero zela konponduara etxera etorteko. Eta behin zan... Ezin esan, aneon zineila, ez da? Eskola aneon zineila. Claro, hombre, eskola. Baina, aia harrapo dozkuen da... Gero lanian be, ibili zara. Bueno, lanian ibili nintzen, ez dakitzen bat urteuko neben, amazazpiero. Zati behi amabost, amasei urterako eskolatik urten inbiezan. Ya no te enseñaban más. Eta alebenak, faten zian, kanpora a estudiar batxiller, baina gure denporan 3 laur, fango zian. Neskatatik hori, mutilak ez dakit igual gintxua. Baina bestela, amen. Eta klases partikulares, igual, zeo zer ofizinara erofateko, eta alakon baina bestela. Eta behin, abade batek esan dutan nire aitari. Zenen, Santa Luzian maestria falta da. Eta zure alabia fango litzak eta nire alabia baina ondion umia da baina oso gaztia eta ez da maestria da. Ez da importa maestria ez esanatik. Zeo zer erakutsi eta hola. Eta, bueno, ingo berba etxian da, berze esaten dagoen. Eta, bueno, fango nintzala, Santa Luziara. Faten nintzen goizetan, beratxitxarakoan, 12 etxera. Ordu bitxarako atzeraan, eta gero 5 etxera. Baina ni erlojoaren neukan erlojorik, eta beti aldameneko baserrikuari mutikuan ebilen da esaten nintzen, Jose Mari, fan etxera eta pregunteu ze ordu dan, amari. Eta esaten noztan da, hortik iaiten nintzen, rekreua, ero jateko ordua, ero lo que sea. Eta behinan emakumi hori aspertu zen erlojora behiraketan, eta abisa honostan, ordu ezala neure diruekin erlojua erabaziko nebela horren beste bai,
eta erlojua erosteko. Eta erabazi oso gutxiten eben, baina gutxi, zatik umiak ekarten eguena, batzuk txikitsuak, ez dakit 50 centimos erola, ekarten eguen. Euren ikasliek eurak emundako... Bai, gurasuak, familiak emuten eguen. Hori izan zure soldatia? Hori izan ere soldatia. Eguan, soldata bat, ayuntamentokoa eta diputaziokoa bai. Baina nire aurrekua oso listia esan, eta esan behar titularra zala hangua, eta hori porziak ez ebela itxiko. Eta hori kobreten eben behar. Seguru zana behar kobreten eben. Eta niri bakarrik... Limosnia. Hori da. Eta askotan, betik amak ezaten ostan, ez da alparretatako ez dozuk eta aten. Ez ebez, utza. Handik aurrera, haiten erlojo bat, de bolsillo, poltsan sartu eta erueten eben. Baina gero, erosin ostan erloju bat. Eta ja nire erlojuakin, eta ondo. Baina, fundamentu gutxi guen, eta nik haitiak esan abenen, hola ezindek esegiu, eta ez dakit urte terdi eroin eben, eta ja, edorren izan atxea etxea. Hor, badakit beste lantxo batzu baita, zelan, Kale Sarrian telefonikan. Bai, hori bai, neskatilia. Hori maistre izan baino lehen hau zan. Lehen hau zan. Bai, telefonikia oso entretenidu zen, eta nintzen repartidabia. Eta egoten zan telefonemak eta telegramak asko partiteko. Horra gaitezian mensajiak eta zu banatu. Errixan oso telefono gutxi eguan, baina oso gutxi, enpresa batzutan, ayuntamentuan, medikuak, eta ala familia partikularrak, neuak eurdaiten naizela, esan la panaderia gaina, eta kurtire izan arrazola Casablancan. Eta zuk imizeben, arek jasoten zituen mezuak? Nik eruan, etxetara. Tokak izan etxera eruan. Bai, etxetara eruan, da asko izaten zian, abiso de konferentzia hori zan, baten batek, berba ikia gura eben, oinatikon batekin, abiseekin utzan, alako ordutan fateko telefonora, eta berba ingo eguela. Eta hor zela zan, bilokuto izeu zan, hor riten eben jentea berba. Eta bertatik itxetzian, eta elkarrezketa horreik entzun itxezen dituen zuek, ez da? Entzun, segun ze telefonista guan, segun ze telefonista entzuten guen. Baina, etorten zan, gizon bat, el del Bar Galizia, orduan txea oinatira jauta, eta egunero etorten zan telefonikara, bere nobiziekin berbaitera. Arepe ekizien zortan deituketan da fatezan Galiziako erritxuko telefonora. Eta, segun zeinuan telefonuan, esaten ustan, Mariasun, benaki, etorri hona, etorri. Eta aurikularrak efinetia, haintzuten. Eta Manolo zan, hola, muñeca, ¿qué tal estás? Preciosa, pero vida mía, ¿cuándo te voy a ver? Eta halako ni tontotuta, baina zelako gauzak esaten xauen. Eta hola, beste nobixo batzupe oinatiko esian, da aripe egunero, eta zela, telefonua eukein be, ezin eben direkto berbain, lehengo oinatira eskatu biherreuen konferentzia. Eta oinatitipe, etzan ala direkto efintzen, oinatitip bergarara. Eta gero bergaratik, jazten eguen. Eta osake, pasau esan alde guztietatik. La gente pilia, bixe mitartien entzuten, ez da? Guk entzuten, eta arepe, maitxia, arek euskera ziten zen, maitxia, ondo zauz, ondo inozulo gaur, eta alako txe gauzak, eta guk adurra isola entzuten. Zentralidadi eukan beste elementu bat zan Elizia, ez da? Bai. Erleginoa. Eta azkenian horren bueltan gauza asko itezian, ez bakarrik, alkartu, sozializaiteko modua esan bebai. Bueno, gure bigarren etxia Elizia zan. Onerako ero txarrerako, ez daki, onerako izango zan. Neri etxada mutu horre, zatik orduan horaxe zan, alaxe biziginan.
baina denbora asko pasaiten geben. Zue gaine hemen parrokixan. Bai, parrokixan, eta denbora asko. Eta eguan, zuen aurrian bizizan, abare bat, Don Miguel, oso famosu esan, eta haren sermoiak izaten zian, bueno, oso politia kontaiten eben beste sermue bat, infernuen gainean. Zer zan infernua? Ba, zer zan infernua. Infernua. Zela esango zu epani, infernua. Gorra da, zua alde guztietatik, goiti behetik, zua eta errez, ez dago erraten, baina zua. Baina, pentsau izue, konparazio bateako, Alto Zornozetako labian jauzi bai, eta dar, hotzak. Eta alako txiak. Eta ara fango zinain, eta entzun da geho komenta hau, ez da? Geho komenta hau, zera esan hau, oie, zela etangote da infernua. Ai, ama, ze miedo, eta danuk alaxe. Bai. Asun eta komerzio asko oinatin. Bai, denda asko usan, Denda asko usan, eta baina basarrixetatik eta be, hango generuakin jenti etorten zen. Zapatutan, ez neguna, por supuesto, egunero, baikotza geukan geure ez neguna, eta hori ez negun hori fango zen etxe batera baino gehiago. Marmila hundi bat ez niakin, behar ez neurrixe geneben, eta zuek 2 litro, beste etxe batera fan, baina etxe danetan ez negun eguaz, zatik ez eguan, oingo moruan ez nerik dendetan. Gero, zapatutan, ertoztezian baserritik, ekartera oilaskuak eta bizirik. Ekarten eguen, oiluak, oiosarrak, saldia itikota, erosten zan, arrautzak, kastaina, denponean kastainak, genero dana. Eta frutia, zagarrak, hemen gehixen be, zagarrak euzan. Zagarrak, marain batzuk, hola ekarten eguen, eta zapatutan, baserritiako frutia erosten zen, aste guztirako. Eta horrekin bizitzen ginen. Asun, zu zeube, antzerkiz, aktore moan, antzerkixen ibili zaurte askoan, oin zuzenketan eta noizti datorra hue, gaztetatik ero? Nik uste dut umetatik. Kolegiotik hasita, hasi ginen betik iten geben teatruen bat, eta iten geben, eta gero handik urten ebenian, Asion Katolikan, horbe teatrua egin bidezala, eta, kolegioan asunek iten eben, honepe bai, bestiape bai, Milagrosako eskolan honek eta danetatik juntauten ginen, eta, han urtero neguan, urtero, umiak enreten iteko teatrua. Uste gizatzen gaina hor, disfrazauta behikusi dutolako argazki batzuk, eta karnaval batzutan gaina esan duzu, karnavaletan garai hartan etzala inorre. Inorretzan orduan, gerra ondorian etzan disfrazaten inobe, baina gu pentsau gaben, vamos a disfrazarnos, zein gu eta ara jantzi ginen, eta bodia. Betik Elisa gebitzen da bodia okurri isakon. Eta ingeben bodia jantze ginen, kortina bate zuzendu eben, eta gero hemen koroia ez geukan nola efintiko, baina hor zintxasuri batekin dotu, eta nunbaitetik etara geben jantzixak abadienak eta monagiluenak, eta gero madrinak eta ondo jantzia, ingeben karnabalak, etxien esan barik, zatik ez tozkuen itxiko, etxian. Eta gero fangilanean etxe berrienera, eta han meriendatxo batero ingeben, eta zelegra guen. Dano posik. Aizun, gero etorri zan, familixia eta... Gero eskondu nintzen, eta familixia etorri zanean oso lotutan nengoen. Baina, faten nintzen, doktrina erakustera eta faten nintzen. Eta korura bai, momentu batzu zian ezin ebenak fan. Baina, eneben itxi. Korua bez, noizian behin fan, gero eskatilek handien zianian,
80 urte kumpliu nebenian, itxineben korua. Zerati, abotzak no estan respenditzen. Itxineben korua, baina antzerkian hor segiu neben. Zuretako importantia izan da, ez? Mantenketia, o katekesizian, ero koruan, antzerkixan. Eta, dakot nire satisfazinua, zatik, aita guria estrena hueben, nian inguen. Gero... Aita Madinana? Aita Madinanak, eta alabe Aita Madinak ensaio askotan egoten zan, eta oso ondo. Gero, Arantzazoko poemia be bai, Rapsodia Oñati be bai, horrek danak estrena ikut. Eta hori da, niretako satisfazio bat. Axun, ze zango zotzak ezukola, ze zango zeunke ez? Laro, eta mairu urte intxuzu ontxe? Bai. Eta ze aholku ero emungo zontzak persona bati? Ez dakit, orduko bizimorutu hango hain diferentia da. Igual orduko aholkuak oin ez da hain ondo ez da. Baina de todas maneras. Tokaitxe sartzuna bizitia momentu harretan, bizitzeko benetan, ez bilurtuta, esto, bizitzeko, hacer frente a las, esto. Y luego, aldozun bilartian, aktibidadia. Naiz buruakin, naiz hankakin, neu bastante motela naiz, hankakin asko ebiltzeko, asko ebili izan naiz, baina onja moteldutan hau. Baina aldak bitartian existeko hori. Sobre todo burua ebiltzeko, egunero irakurteko, kruzigramakin, nik egunerokoa betik idazten dut. Eta oin atzeneguak ja urte honetakoak, egun batekuak eta bestekuak isa antzerakoak izango dira, baina ez dut izten. Horrek gauza horrek erabilizia. Eta eskulanak, nik fango naiz zehara, bakelekura urten behaziko naiz, puntua iken, eta torriko dira, mabi emakumero juntauko gara, eta esaten da, igual, dana puntua ikia ez, baina juntau eta berbain, eta hain diferentia gara alabe danak, ni baino gaztiauak izadanak, baina diferentiak. Eta hori, harreman hori, erabili, eta oso aberatza da. Oso aberatza. Hortxe balkoa, eskerrik asko Axun, kontu hori dana kontaitziati, placer bat izan da. Konpondu, konpondu. Eta holaxe segi, Bueno, aldoten arte, bai.